Eta nik galdera hori egin dio nire buruari, honi buruz, hau zer da? Eta, atera zaidan esaldia izan da, liburu hau da, herentzia kulturala, jaso duen herentzia kulturala, suntsitu edo bazterrean utzi, edo gainditu duen persona baten historia, personaje poetiko bat, personaje kolektibo bat baita ere, eta hori bazterrean utzi ondoren, bere buruaren bila abiatu dena. Bere burua irabaztera abiatu den personaren historia, personaje baten historia dau. Alegia abia puntua dago, eta da mundu honetara etortzen garenean, ze eredu sozial aurkitzen dugun, eta ze herentzia kultural. Eta hori da nolabait, arrotz gauden, arrotzak garen epoka. Besteak esan digute zer egin behar dugu, nolakoak izan behar dugu, zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, etxean esan digute, erlijioak esan digu, eskolan esan zaigu, telebistetan esan zaigu, eta hor zaborra bota da gure gainera, zama bota da gure gainera, eta nolabait arrotz, geure baitatik urrun gaudelako. Gero iristen da momentu bat, hausturaren momentua, eta momentu hau persona bakoitzari garai ezberdinetan etortzen zaio. Batzuek 14 urtekin izaten dute. Beste, 40ekin, beste batzuk, 80 urterekin igual momentu bat iristen da. Eta hori bakoitzaren evoluzioaren mende dago. Haustura ematen dena, hausturaren ondoren katarsia dator. Askatze bat, gero dator bilaketa, esaten duzunean, sistema kultural honek ez badi balio, zerk balio di, zeri heldu behar diot. Normala etortzen da ordezkapen prozesu bat, eta erlijioa ordezkatzen da politikarekin, edo sexua ordezkatzen da militantziarekin, edo etxipen politikoa ordezkatzen da dirua irabaztearekin, trasbasea daude. Horren bukaeran, nola batzutan iristen da zeure aurkikuntza bat, zeure buruaren aurkikuntza bat. Edo inguratzen zara behintzat, gauzak zeure baitatik ikustera, ulertzera, sentitzera. Miaketa baten ondoren, miaketanik azpimarratua daukadan hitz bada, nik izan duke nire poesia, beste poesia asko bezala. Miaketa prozesu bat dela. Eta haustura hori gertatzen denean, normalan atzera bueltarik ez da egoten. Persona aldatu egiten da. Eraldatu egiten da. Kualitatiboki aldatzen da personari, eta politikan bada bat hau esateko oso polita da, esaten da inflexio puntu bat, ez da? Politikan. Askotan esaten da, manifestazio hau inflexio puntu bat izango da presoen eskubidea, edo hauteskunde hauek inflexio puntu bat izan eta ez da izaten inflexio punturik. Politikan, oso gutxitan, inflexio puntua, Che Guevara eta bezala, gerrakin eta botere irazten duzunean. Baina bestela, sistemaren barruan egiten diren ekitaldietan inflexio puntuak ez dira. Ez dira ematen. Eta hori, baino, personalki bai, gertatu liteke, inflexio puntu bat zure bizitzan, eta orduan hasten zara nolabait eder izaten, arrotz izateari utzi eta eder zer da? Eder da bere burua ezagutzen duen persona, edo bere burua ezagutzen ari persona, edo bere buruaren jabe egiten den persona. Pentti Sarikoski badu, zaldi poli bat dauda, Finlandiako poetarik handienetako bat. Pentti Sarikoski eta momentu batean hemen sarreran esaten du, ni erreala naiz idazten dudanean soilik. Ni erreala naiz idazten dudanean soilik. Eta oso esaldi polita da, horrekin esan nahi duena da, alegia, ni idazten ari naizenean zintzeroa naiz, benetakoa naiz, neure baitatik ari naiz idazten eta neure benetako gauzak esaten ari naiz. Gizartean nagoenan beti ari naiz disimulatzen, gaizki ez geratzeko, simpatiko izaten, mozorro sozial betekin abil,
ura ez mintzeko, ondo ikusia dagoena hori egiten dut, jendea ez dadin mindu, gurasoak, anai-arrebak ez daitezen mindu, beti mozorro edo portaerako kode bat daukagu gizartean ibiltzeko. Eta hor ez gara, igual errealak, ez gara benetan gu. Gu gara, kasu honetan, zerbait kreatiboa egiten denean eta idazten denean, idazten dugunean, nik uste, idazle gehienak izaten dira, benetan, gu.